Listo, Ainhoa? Venga, txaldeon. Lehen puntuan, apirilaren 30-ko akta onartzea. Zerbait ikusi dezue? Bigarren puntuan, apirilaren 21-tik maiatzaren 15-era sinatutako alkate dekretuen berri ematea. Zerbait aipatzeko? Hirugarren puntuan ere kontu ematea, kreditu aldaketa baten berri ematea. Lehengoan batzordean eman nituen azalpenak, ikusi dezuen bezala, behin 2025ko likidazioa onartuta, galdera egin zitzaien udaleko zerbitzu eta departamentu ezberdinei, aurre ikusitako partidetan behar ote zen gehikuntzarik egitea, eta beste alde batetik, 26ko aurrekontuetan sartu ezin izan genituen partida batzuk hartu ditugu, eta gehikuntza horiekin zein partida berriekin, ikusiten dezuen bezala, kreditu aldaketa bat onartu dugu alkate dekretuz. Guztira, 940.000 eurokoa da, nun 671.900 euro hartzen ditugun diruzaintza gerakinetik. 2025ko likidazio datuei erreparatuz gero, hor gastu orokorretarako gerakin erabilgarri gisa geratu zitzaizkigun 1.260.000 euro, eta beraz, hortik 671.000 euro hartzen dira, hemengo partida berriri erantzuna izateko. Aipagarrienak zeintzuk diren. Batetik, badakizue guk badaukagula udala gertu misioa, erronka, udalaren digitalizazioan gabiltza buru belarri, eta horrek ere eskatzen digu inbertsioak egitea ere bai aplikazio informatiboetan, material informatikoetan eta eta beraz hor badaude bi partida, batetik datusaren mantenuan beste 25.000 euro gehitu ditugu, eta baita ere aplikazio informatikoetarako partidan beste 20.000 euro eransten ditugu. Nabarmendu beharreko beste partida bada, udaltzaingoarentzat moto bat erosteko 10.000 euro bideratzen dira, eta guztietan partida esanguratsuena da padel pista eraikitzeko 185.000 euroko partida bat sortzen dugula. Hau bazetorren gure legealdiko planean jasota, 2026ko aurrekontuak landu genitunean adierazi genuen behin proiektua amaituta eta eskuartean, eta jakinda ere aurrekontu zehatza zein izango zen, lehen kreditu aldaketan berreskuratuko genuela asmo hori, eta beraz, hemen dagoia islatuta kopuru hori. Bestetik, badaude partida batzuk udal ekipamenduetarako, batetik amaitzear daude, amaitu ez badira, Barrenkaleko udal lokaleko obrak, obra proiektuan altzariak ez ziren sartzen, eta beraz ekipamendu hori hornitzeko altzariak erosteko, 30.000 euro bideratzen dira, eta beste 70.000 euro bideratzen dira, hemen udaletxean egiten ari garen obraren beharrei erantzuteko. Gia da, hasierako planteamenduan adierazi genuen bezala, ez zegoen jasota solairu honetan esku hartzerik, baina behin
obran hasi garela eta ikusita pixkat beste solairuak nola geratu diren eta behin ja obran gaudela ikusita, baloratu genuen orain zela momentuan ere hainbat egokitzapen eta hainbat obra egiteko solairu honetan eta beraz horretarako 70.000 euro bideratzen dira. Etxe bizitzari lotuta, bere garaian herritarren batzordean, aipatu genuen nola genituen, bai, etxe bizitza planetik eratortzen ziren hainbat asmo eta proiektu erantzuteko zabalduzekin egitera gindoa zen kontratu txikiak, beraz, batetik daude etxe bizitza bulegoa iriki ahal izateko 15.000 euroko partida bat, eta bestetik, hor ere badaukagu proiektu oso bat, etxe bizitza sozialetan edo udal etxe bizitzetan bizi diren pertsonekin eskuartze sozialak egiteko lanketa horretarako, beste 15.000 euroko partida bat. Eta beste bi partida esanguratsu, leheno aipatu ditut udal lokalen artean ere aipatzeko Santueneko taberna, aurrekoan ere aurkeztu genuen Santuenean egin asmo ditugun obra guzti horien artean nola Santueneko taberna birmoldatzera eta berritzera goazen eta berritze horretarako aurrez zeon partidari beste 30.000 euro eransten dizkiogu, eta Aginako pantanala edo enbarkaderoa egiteko ere proiektu horren amaieran aurrekontu osoa jaso dugunean zertxo bai falta zen eta beste 80.000 euro bideratu dira. Eta ja horrekin, esan kasu honetan lizitazioan dagoela. Orduan, hauek dira egindako kreditu aldaketaren partida esanguratsuenak, eta pixkat batzordean aipatu genuen bezala, dena ondo bidean eta kiroldegiko aseguruaren gaia argitzen balima da, nola, ja plenora ekarriko degun beste kreditu aldaketa bat, jadani eskuartean laister izango degulako eskuartean Santueneko urbanizazioaren aurrekontu totala, eta aurrekontu total hori eskuartean, kopuruak aurrekontuetan jasota daukaguna, baino askoz gehiago behar degunez, kopuru hori onartzea udalbatzari dagokionez, udalbatzara ekarriko genuke kreditu aldaketa hori. Eta hau, nire aldetik berri ematekoak puntu honetan, ez dakit zerbait galdetu nahi dezuen edo aipatu nahi dezuen. Orduan, hurrengo puntura pasako gea, eta kasu honetan, hau bai, onartu egin behar dela, da kontu 2025ko kontu orokorrari lotutakoak. 2026ko apirilaren 22an egindako batzordean, aurkeztu zen 2025ko kontu orokorrak, dakizue kontu orokorra izaten dela, behin likidazioa eginda, batez ere gerora kontu orokorrari erreparatu bertzaio, hor aintzat hartzen direlako aurrekontuz kanpoko bestelako gauza batzuk, batez ere patrimonioari dagokionez, eta hor pixka bat gorkari emango diotitza, nahi balin badu, hor, beti bezala titular batzuk emateko. Batzorde horretan, kontrako bozkarik gabe onartu zen, eta beraz jendaurrean jarri da hilabetez, jendaurrean egon den tartean ez da inolako alegaziorik egon, eta beraz orain udalbatzari dagokio behin betikoz onartzea kontu orokorra. Edo nolare esaten nuen bezala igual betikoz onartu aurretik igual gorka, lau zertzela da ematen baldin badizkiguzu, hobe. Gutxi gora berazuk azaldu desu moduan, likidazioa behin eginda, aurrekontuko zenbaki nagusiak ja aztertuak izan dira, eta kontu orokorran gehiago ondareari dagozkion mugimenduak ikuspegi kontabletikan adierazten dira. Nabarmentzekoa, kontableki azpiegituretan balioa, udalak daukan kontableki azpiegituretan daukan balioa 1.700.000 angora igo dela,
tartean dagolako batez ere Añarbeko azpiegituraren jasoketa, doaitzan jaso duna, eta 1.400.000 baloratu izan dana. Eta gero igual ere, aurrekontuetan adirazi ez dian beste hainbat ibilgetu, azpiegitura eraikuntzak jaso dira. Tartean dago Matiaenean, bai, hori 25ean jaso zuen udalak lokal hori, bai, 15%aren truke, bai, eraikigarritasun handitzaren truke. Hori aurrekontuetan ez dago jasota, baina hemen kontu orokorrean kontableki jasota dago. Tartean ere egonda beste doaitzaren bat, Lutxu bidean, eta gero hemen igogailua eraikitzeko lurrak ere bai, azkenean doaitzan jaso ziren, eta horiek azken finean kontu orokorrean bakarrik ikusten dira eta kontableki jasotzen dira. Horiek igual nagusiki, eta gero esan beste gabe, bidean edo amaitu gabe dauden obrak, guztira 1.000.000 euroko balio kontablea daukatenak, enkurso edo ari bidean gelditzen diala, eta nagusiki nik horiek nabarmentuko nituzke esatik. Xehetasun guztiak likidazioan ja eman ditugu beste zenbaki guztiena. Batez ere igogailua, bera, bai, naiz eta ja bukatuta dagoen 26an, 25 itxi gendunean bukatzea zegoen, eta San Esteban kalea dana ere, ari bidean gelditu zen, enkurso, bai, horiek ja bukatuta, aurten ja, kontableki, sartuko dira edo eraikuntzen kuentean, edo azpiegituren kasuan kasu. Ulertzen dut horiek ja datorren urteko kontu orokorretan azalduko dira, ez? Hor islatuko dira. Ez dakit Gorka hemen daula baliatuz, bestelako galderaren bat, dudaren bat. Ez badago, zuzenean bozketara pasako gea, 2025ko kontu orokorra onartzea, aldeko bozkak. Kontrakoak. 10 boto aldeko. Eta abstentzioak. 3 boto kontrako. Beraz, 2025ko kontu orokorra onartzen da. Barkau. Ez dizut entzun, Leires, esan dezu. Zen Berriz? ez berriro errepikatzea. Bai. Aldeko bozkak, kontrakoak eta abstentzioa. 10 boto aldeko eta 3 abstentzio. Ondorioz, 2025ko kontu orokorra onartzen da. Eskerrik asko. Hurrengo puntuan, plan orokorra behin betiko onartzeko dokumentua onartzea da, bai? Bueno, puntu esaten nahi nintzen bezala, puntu honetan Usurbiliko hiri antolamenduko plan orokorrari behin betiko onaspenerako dokumentua onartzera goaz, udalbatza honi ez dagokiolako, bai, behin betiko onarpena ematea, foru aldundiari dagokio, beraz gaur egiten duguna da dokumentua onartu, foru aldundira igorri, foru aldundiak behin betikoz onartu dezan Usurbiliko plan orokorra. Usurbil 7.000 biztanle azpiko herria izatean, foru aldundiari dagokiolako gisa honetako planetan behin betiko onarpenak ematea. Hau esan da, azpimarratu nahi dut, gaurkoa mugarri dela legealdi honetan, eta beraz mugarri badela Usurbileko herriarentzat, izan ere apoak finkatzen duelako, Usurbilek hurrengo 15 urteetan izango duen garapena. Dokumentu honek ordea, ibilbide luzea izan du, ez da legealdi honetan jaiotzen, bai, Usurbiliko udalak 2014ko maiatzean ekin ziolako, Usurbiliko plangintza orokorra berrikusteko prozesuari, 2004-2013 urte bitarteetan onartu ziren arau subsidiarioak ordezkatzeko asmoz. Eta prozesu horri ekin zitzaion Usurbil oraina da geroa goiburuko herritarren parte hartzea ahalbidetu zuen prozesu batekin,
baita ere noski udalerriaren egoerari buruzko diagnostiko konpartitu batekin, eta baita ere bestelako administrazio publikoei eskatu zitzaien apoa idazteko, informazioa bidaltzea. Beraz, esan bezala 2014an abiatzen da prozesu batetaz hitz egiten ari gara, eta ibilbide luze honen nolakotasunean ere azpimarra egin nahi dut, izan ere gaur onartzera goazen dokumentuaren ernamuinean badagoelako ondorioz herritarren parte hartzea eta badagolako adostasuna. 2015 urtean, udalbatza honek zehaztu zituen plan orokorra idazteko ze irizpide hartu bertziren aintzat eta ze helburu izan bertzituen, eta zehaztu ziren 4 helburu orokorretako batek jasotezun plan honen idazketan herritarren parte hartzea sustatu behartzala. Eta beraz, udalbatza honek emandako mandatu horri erantzunez, urrengo urteetan parte hartze prozesu ugari egin izan dira, izan auzoka eta izan arloka. Eta garbi daukago ezin zula bestela izan, azken batean, plan orokorra idazteko prozesu batean ulertzen degulako, ezinbestekoa dela herritarren parte hartzea sustatzea, herritar orok duelako zerresana guztion ondare diren auzo, herri eta lurraldearen etorkizuna zehazterakoan. Eta beraz, beti ere interes orokorra oinarri, herritarren ikuspuntua eta herritarren bizipenak jasotzea behar berrezkoa dela iruditzen zaigu, benetan eguneroko bizitzari eta etorkizuneko erronkei erantzungo dien planeamendu bat idatzi ahal izateko. Eta beraz, prozesu guzti horietan adostu diren eduki guzti horiek dokumentu honen luze zabalean topatu daitezke beraz. Eta lehen aipatu dut ere beste ezaugarri bat, eta da adostasunarena. Adostasuna zain naizenean kasu honetan ez da hitz hutsala, izan ere nabarmentzekoa delako Usurbilgo garapenean gako diren hainbat eta hainbat eremutan, eremu horietako hirigintza lur jabeekin izan ditugun eta egin ditugun eta adostu ditugun hirigintza hitzarmenak. Eta batzuk aipatzearren, bada Zapategiren garapen industriala ahalbidetu zuen hirigintza hitzarmena, edota Olarriondoko hirigintza antolamendu berria jasotzen zuen hirigintza hitzarmena, Aginako Eliutz eremuaren garapenari lotutako hitzarmena, edota jada eraikita eta martxan dauden, baino hauek ere adostasunetik abiatzen dira, Usurbilgo tren geltoki berria eraikitzeko bere garaian ETS-erekin egindako hitzarmena, edota 634 errepidean autobus geltoki berria eta igogailua egiteko udal honek Matiarekin eta Foru Aldundiarekin lortutako hitzarmenak. Guzti horiek ere apoan daude, apoaren kontestuan onartutako hitzarmenak dira, eta gainera da ejekutatuta daudenak eta martxan daudenak, aurreko asteburuan tren geltokiaren adibidea kasu. Ibilbide honen nolakotasunaz aritu naiz, baina egia da ibilbide honetan apoak izapidetze bat izan du, prozedura administratibo bat izan du, eta bintzat zeintzuk izan diren inflexio puntu nagusiak ere aipatuko ditut. 2014an hasten zen prozesuari, hasierako onarpena udalbatza honek 2022ko urriaren 13an eman zion. Jendaurrean egon zen epe horretan 51 alegazio jaso ziren, eta jendaurrean jartzearekin baterak udalak plan orokorra igorri zuen ere, beste administrazioei ere zegozkien txosten sektorialak egin zitzaten. 76 administrazio eta interesdunei igorri zitzaien dokumentua edo egin zitzaien konsulta, eta 16 administraziok eman zuten txostena. Jada legealdi honetan, 2024ko ekainaren 27an egindako udalbatzan, ebatzi genituen beraz alegazio guzti horiek, eta behin alegazio guzti horiek ebatzita, guzti horiek sartu ziren, behin-behineko izaera zuen dokumentu hartan. Eta dokumentu horri
onarpena eman zion udalbatza honek 2025ko urtarrilaren 30ean. Behin orduko txosten juridikoak esaten zuen bezala, bai, behin-behinean onartu genuen dokumentuak ez zeukan hasierako onarpeneko dokumentuaren aldean, funtsezko aldaketarik eta mantendu egiten zen hasierako dokumentuak jasotzen zuen egiturazko antolamendua eta plangintza eredua. Eta beraz, prozedura izapidetze horrek aurrera egin zuen, eta ondorengo urratsa zen, oso urrats inportantea, EAEko lurralde antolamenduko batzordera bidaltzea behin-behineko dokumentu hori, ingurumen organoetara bidaltzea eta beste hainbat administrazioetara ere heleraztea. Eta handik jasotzen dugun ebazpena, koputik edo lurralde antolamenduko batzordetik, oso importantea da. Izan ere, txosten harrek esaten zuelako, aldeko txostena izan zen, eta esaten zuelako kopuk zehaztutako baldintzak noski sartu bertzirela dokumentuan, eta espedientea behin baldintza horiek sartuta, espedienteari behin betiko onarpena eman ahal izango zaiola, berriro ere kopura bueltan bidali behar izan gabe. Eta hori, bada importantea. Eta beraz, gaur, hirigintza bulegoak osatzen duen dokumentua eta txostena da, koputik eta bestelako administraziotik eragin esan dizkiguten zuzenketak egokitzapenak jasotzen dituen, jada behin betiko onarpenerako dokumentua da gaur aprobatzera goazena. Gero aipatuko ditut zeintzu diren behin-behineko onarpen horretatik behin betikora egon diren aldaketa nagusiak kanpo erakunde horiek hala eskatuta, baina uste dut importantea dela gogoraraztea zer hirigintza eredu eta zer herri eredu zehazten duen gaur onartzera goazen plan orokorrak, lehen esan dudan bezala, urrengo urte luzeetako herri honen hazkundea eta garapena horren baitan egingo delako. Lehen esan dudan bezala beraz plan orokorrak, gaur egun indarrean dauden arau subsidiarioak ordezkatuko dituen hirigintza plan bat da. Udalerriak etorkizunean izango duen antolamendua zehazteko oinarrizko tresna da beraz, udalerriko lurzoruen erabilerak zehazten dituelako, izan ingurune naturalekoak, mugikortasuna espazio publikoa, jarduera ekonomikoa, eta beraz hemen herri proiektu bat definitzen ari gara, herri proiektu bat, herri eredu bat. Eta zergaitik, guretzako apoak tresna edo bitarteko bat izan nahi duelako, denon artean eraikitako eta denontzako izango den usurbil jasangarriagoa, inklusiboagoa, onuragarriagoa eta bizigarriagoa bihurtzeko, euskara garapen komunitarioaren ardatz izango duena, inor baztertu edo atzean utziko ez duena, herrikideak zainduko dituena eta usurbildarren arteko berdintasuna eta justizia soziala izango duena aspirazio gisa. Eta horregatik, egungo hiri eredua zalantzan jartzen du eskuartean daukagun apoak, eta hirigintza ekofeministaren irizpideak eta begiradak geure eginez gertutasunean eta ingurumenaren eta herritarren zaintzan oinarritutako herri ereduan sakontzen du apoak. Hola esan da, asko da, baina hori nola islatzen da adibide zehatzekin plan orokor honetan. Ideia batzuk ematearren. Apo honek usurbilek trantsizio ekologikoaren alde egiteko urratsak eta proposamenak planteatzen ditu. Nola? Bat, hiri garapena mugatu egiten du. Oso importantea dena. 2004ko arau suizidario ez geroztik urbano eta urbanizagarri diren hainbat lurzoru desklasifikatu egiten dituelako eta lurzoru ez urbanizagarri bezala jasotzen direlako. Alegia, 18 hektarietan gutxitu da, urbano edo urbanizagarri diren eremuak. Klasifikatuta dagoenaren 9,9%.
Eta hiri eredu tinkoa proposatzen da, usurbilek dituen beharrei, Kaskoko eta auzoetako hiru eremuen inguruan bertan ematen zaie erantzuna. Nekazaritzaren ikuspegitik ere inportantea da proposatzen dana. Esan dut, hiri garapena babestutako hiri garapenetik babestutako lur asko, balio agrologiko handia duten lurrak eta lurzoruak direlako, eta lurzoru horietan nekazaritza erabilera babesten delako, bestelako erabilerak debekatuz edo mugatuz. Baso politikarako ere planteamendu ausartak egiten ditu. Batetik, babeserako basogintza eta produkziorako basogintza erabilerak ere bereizi egiten dira, eta onura publikoko mendietan babeserako basogintza da aurreikusten dena. Babes bereziko guneak ere zehazten dira, udalerriko natur balio handiko eremuak bereziki babestea proposatzen da, horien artean nagusiki Oria itsasadarrean dauzkagu Natura 2000 sareko eremuak, Usurbilgo hezeguneak, Itzao eta Izozteiko ariztiak edo Mendizorrotzen ere dagoen Natura 2000 sarean sartzeko proposamena egiten da. Urari dagokionez ere azpimarratzekoa da plan honek Usurbiliko urak babesteko neurriak ere proposatzen dituela. Ibaia edo uholde arriskoaren inguruan egiten dira ere nabarmendu beharreko proposamenak. Ur agentziek egindako hondamendi arriskuei buruzko datuetan esaten da, Usurbilen uholde orbanak, batez ere Oria ibaiari lotutakoak 262 hektareako azalera hartzen dutela, eta horietatik gehienak 202 lehentasunezko fluxu eremuan barruan daudela. Horregatik, APO honek ibaiari aldenetan bere lur inguruak bueltatzea proposatzen du, esate baterako egun industria eremu diren bai Zubietan, bai Zingirategin eta Zumartegin. Eta esan bezala lehen ere aginan, gaur egun ere desklasifikatzen den lur eremu batean ere bai. Mugikortasunari dagokionez ere, mugikortasun unibertsala jasangarria eta inklusiboa sustatzen da, oinezko eta biziketa bidezko jun etorriak eta lotura horiek berez indartzeko apustu bat egiten delako, lotura berriak sortzen direlako eta betez ere garrantzia emate zaiolako, auzo eta Kasko arteko lotura berriak, biziketa bidezko lotura berriak sortzea, mugikortasun aktibo sare hori indartzeko, eta batez ere planteatzen diren loturak dira ahalik eta funtzionalenak eta erosoenak izateko, eguneroko bizitzaren mugikortasun beharrei erantzun ahal izateko. Irisgarritasunari lotuta ere nabarmena da, jada eraikita dauden zenbat igogailu planteatzen diren. Aparkalekuak ere herrigunea oinezkoei lehentasuna emateko helburuz herrigunearen kanpoaldean 3 aparkaleku proposatzen direlako, bat Portal Muxuberan, Olarriondon eta Etxaldian, eta zentzu horretan ere nabarmentzekoa da Santuenean ere auzo planean jasota dagoen bezala, auzoaren jarraipen bezala ere beste aparkaleku bat planteatzen da, eta aparkaleku hauen helburua bada ere oinezkoei lehentasuna ematea gure Kasko eremuetan. Eta errepide sarean ere hainbat esku hartze ere planteatzen ditu. Nagusiki 634. errepidea. Batetik agina, badakigu errepide horrek bitan zatitzen duela agina eta beraz bertan abiadura baretzeko eta segurtasuna handitzeko neurriak planteatzen ditu. Txokoaldeko sarreran ere biribilgune bat planteatzen da autobus geltokiaren segurtasuna hobetu ahal izateko, herri sarreran ere biribilgune bat planteatzen da, eta egiten da ere planteamendu interesgarri bat Txoikierdi auzoan, bertan garatuko den zapategi eremuari lotuta. Etxebizitzen garapena. Usurbildarren beharrei erantzuteko asmoz, APOak etxebizitza eredu desberdinak sustatzen ditu. Lehen esan dut herriaren garapena mugatu egiten degula, eta ordezkatzera gatozen arau subsidiarioetan
aurre ikusten ziren etxe bizitza berrien kopurua ere jetxi egiten da. 15%an jaisten da, 127 etxe gutxiago. Beraz, guztira, plan orokorrak 715 etxe bizitza berri eraikitzeko aukera jasotzen du. Hoietatik 11% aginan, 1,4 txokoalden, 9 zubietan eta 69 herrigunean. Etxe berrien artean, nabarmentzekoa da, babestutako etxe bizitzen kopuruak izan duen igora. Izan ere, antolatzen diren etxe bizitzen 62%, babestutako etxe bizitzak direlako, edo beste modu batetara esan da, merkatuz kanpoko etxe bizitza babestuak planteatzen ditulako apoak. Hoietatik 48% babes ofizialekoak eta 14% etxe bizitza tasatuak. Eta importantea da ere, apo honek daukan jarduketa programa. Jarduketa programa hori tresna delako, guk kontrolatzeko herri honen hazkundea eta garapena usurbilek izango dituen beharren arabera eta ez etxe bizitza merkatuak izango dituen beharren arabera. Eta beraz, jarduketa programa honek jasotzen du usurbil modu orekatuan eta ordenatuan hasi ahal izateko planteamendu bat egiten du honek. Gauza gehiago aipatuko nituzke, baina beste bat uste hau oso importantea dela. Eta da, prezio tasatuak finkatzen ditula. Erabilera aldaketagatik etxe bizitza berriak baimentzen diren kasuetan, bai, izan behiko lokalak etxe bizitza bihurtzen ditugulako, izan teilatu azpian etxe bizitzak sortzen direlako, edo izan segregazio batetik eratortzen den etxe bizitza berri bat sortzen delako, apoak finkatzen du, guzti horiek prezio tasatuak izango dituztela, espekulazioari bideak ixteko, eta beraz, uste dut ere ausardia planteatzen dula aponek ere, zentzu honetan justu oraintxe ari ordenantza bat egiten guzti hau ere arautzeko. Eta beste ideia bat nabarmenduko nukena da ere bai, auzo herrien nortasuna eta beharrak lehenesten dituela apo honek. Azkenian, apo bat baino, kasik 3 apo txiki egin degulako plan honetan, eta hori ere kontuan hartzekoa da. Indarraldia. Normalean, hiri antolamenduko plan orokor baten indarraldia dokumentu juridiko bat den aldetik mugagabea izaten da, beti aukera daolako aldaketa puntualak egiteko, baina esan behar da, gure kasuan plan honek jasotzen duen hirigintza proposamenak 15 urteetako aldiari erantzun nahi diola. Eta iruditzen zaigu, aurrez usurbilen onartu izan diren hirigintza plangintzekin, bat datorrela nolabaite epe muga hori. Hoiek eduki nagusiak, eskenean plan orokor bat eta hitz egiten ari gea, eta askoz gehiago ere aipatu daitezke, baina lehen esandakoa guzti horri orain behin-behinekotik behin-betikorako egon diren aldaketa nire ustez nabarmenenak zeintzuk izan dira. 3 izan dira. Esan bezala, kanpo erakundek horrela eskatuta. Bada, Gipuzkoako Foru Aldundiko mugikortasuneko turismoko eta lurralde antolaketako departamenduak esaten du lurzoru urbanizaezinean, bai, ostatu erabilera batzuk ez direla baimengarriak. Ostatu erabilera horiek soilik direlako baimengarriak lurzoru urbanoetan. Eta beraz, esaten dena da, soilik baimenduko dilera, berriro ere diot, lurzoru urbanizaezinean, nekazal turismoak eta kanpinak. Beraz, bestelako ostatu erabilerak debekatuak geratzen dira lurzoru urbanizaezinean. Eta gauza bera esaten dute ostalaritza erabilerari dagokionez ere. Alegia, apoak egungo sagardotegiak finkatu egiten ditu, baino etorkizunean
ezingo dira landa eremuan edo lurzoru urbaniza ezinean, sagardotegi edo txakolindegi esaterako berririk eraiki ostalaritza jarduerari dagokionez. Eta hau bada, gure ustez ere, aldaketa esanguratsu bat. Bigarren aldaketa esanguratsua. Gipuzkoako Foru Aldundiko suten prebentzio su itzalketa eta salbamendu zuzendaritzatik egin den eskaera. Foru Aldundiak Aritzeta inguruan su itzaile parke berri bat eraikitzeko asmoa du, eta beraz egitasmo hori apoan sartzea eskatzen zaigu, eta beraz behin betiko dokumentu honetan parke hori arautzen duen eremua ere sartu da, eta beraz, beste aldaketa esanguratsu bat. Eta beste aldaketa esanguratsu bat da urarekin lotura duena, edo zehazki Zubietarekin lotura duena. Leheno esan dut Kopuk aldeko txostena mantzuela, baldintza batzuk ezarri zituela, eta horietako baldintza bat zen ura agentziak ezarrietakoa. Ur agentziak aldeko txostena egitea proposatzen du, baino baldintza bezala jartzen zuen Zubietako errota eremuko azterketa hidraulikoa berriro egitea, azterketa horren araberan eremu horretan aldaketa batzuk egitea, eta aldaketa horiek berriro ere ur agentziara eta konfederaziora igortzea, behin betiko onarpena eman aurretik. Beraz, hau ikusita, hor urtarrilaren amaieran ur agentziak proposatu zigun bilkura bat egitea, eta eremu horren antolamendua elkarrekin nolabaite adostea. Bilera horretan adostu ziren eremu horretan egin beharreko aldaketak, eta aldaketa horiek beraz igorri behar dira berriro ura agentziara eta konfederaziora nolabaite beraien onespena izateko. Izapidetze horrek bere denbora behar duenez eta ikusten genuenez, beste guztia, esan dudan beste guztiak onarpena zuenez dagoeneko, eta apoaren behin betiko onarpena Zubietako eremu horrengatik gehiago ez luzatzeko, Foru Aldundiarekin egin zen kontraste bat, eremu hori nolabaite etenda utzi zitekeen, eta beste guztiari onarpena eman. Foru Aldunditik legeak jasotzen dulako aukera hori esan zitzaigune baietz, eta beraz horrela egin dugu, baino espreski jasoko da, ikusi dezuen bezala diktamenean, txostenari onarpena emate zaiola, baino etenda geratzen dela errotako eremu hori, dagozkion erakunden aldeko txostenak jaso arte. Beraz, aldeko txosten horiek jasotzen direnean, berriro ere ekarriko liratezke eremu horri dagokion aldaketa plenora, plenoak behin betiko onarpena ere eman diezaion eremu horri. Eta beraz, hau horrela egitea adostu zen bai ura agentziarekin eta bai diputazioarekin, eta beraz gaur ekartzen dugun dokumentuan guztiari emango diogu onarpena eremu horri dagokiona izan ezik. Eta nik nire aldetik jada bukatzeko, badaki luzatu naizela, baina bai azpimarra egin nahietela, iruditzen zaitelako lehen osan dut, plan orokor honek herri eredu bat, hirigintza eredu bat, herria ulertzeko eta antolatzeko modu oso jakin bat planteatzen duela. Hirigintza ekofeministaren begiradatik egiten dira proposamen asko, ingurumen zaintzara begira ere gauza asko hartzen dira aintzat, eta horregatik, iruditzen zait interesgarria, Gipuzkoako Foru Aldundiko Jasangarritasun Departamentuak igorritako txostenean, gure apoaren inguruan egiten dituen aipamen batzuk nabarmentzea. Adibidez, esaten du luzea da txostena, baina esaten du egiaztatu da, hiri antolamendua baldintza dezaketen ingurumen eta jasangarritasun irizpideak prozesuaren lehen fasetatik hartu direla kontuan, zehazkia
apoaren helburu orokor eta partikularren definiziotik, eta ondoren azkenean garatutako antolamendu proposamenak diseinatzeko aplikatu direla. Ildo horretan oso positiboki nabarmendu behar da, apoak gaur egun indarrean dauden arau subsidiarioetan urbanizagarriak ez diren lurzoruak ez okupatzea eta dagoeneko hiri lurzoru gisa edo urbanizagarri gisa sailkatuta dauden lurzoruak desokupatzea. Horretarako antolamendu trinkoagoa eta ingurunearen hurbileko ingurunean kokatua proposatzen du eta horrek aldi berean mugikortasun jasangarriagoa errazten du. Era berean baloratu behar da bizitegi garapenetan zein industria garapenetan jada eraikita eta zaharkituta dauden eremuak berroneratzea jo dela lurzoru berriak okupatu beharrean. Eta beraz, azken batean, jarraitzen du, ondorioztatzen da, ingurumen azterketa estrategikoak eta apoaren hirigintza dokumentuak, ingurumenaren aldetik positiboak diren helburu irizpide eta jarduketa batzuk jasotzen dituztela. Eta behar bezala kontuan hartu dituztela, ingurumen elementu eta baldintzatzaile nagusiak erabileren antolamendua eta regulazioa diseinatzerakoan, bai maila globalean, bai hirigintza antolamenduko eremu bakoitzerako. Eta era berean ere, mugikortasun departamentuak ere aipatzen du, esaten du proiektua kualitatiboki eta kuantitatiboki erantzuten die atzemandako beharrei, eta besteak beste intereseko proposamenak artikulatzen dituela mugikortasun iraunkorrari, hirigunea eta espazio naturala berreskuratzeari edo degradatutako eremu batzuk berroneratzeari dagokionez. Eta bukatzeko azpimarratu nahi dut ere bere garaian Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika saileko herri administrazioen hizkuntza normalizatzeko zuzendaritzatik jaso genuen txostena. Leheno aipatu ditut txosten asko egin direla, txosten horietako bat hizkuntz inpaktuarena izan zen, elearena izan zen, eta elea eginda eta eleak eragiten zituen inpaktuak aintzat hartu ziren apoaren erredakzioan, eta espreski esaten du oso positibotzat jotzen du HPSek, hizkuntz politikarako sailburuordetzak, neurri zuzentzaile horiek proiektuan aurreikusi izana. Hizkuntza politikarako sailburuordetzak benetan eskertzen du Usurbilgo udala euskararen erabilera normalizatzeko eta aztertutako proiektuak euskararen egoeran eragin lezaken balizko eragin negatiboa leundu edo saiesteko egiten ari den ahalegina. Hori guztia kontuan hartuta, HPSek begionez ikusten du Usurbilgo udalak egiten duen hizkuntza inpaktuaren azterlana. Eta horrela ere beste 11 adibide ditut, baina horiek behintzat nabarmendu nahi izan dut, ere kanpo erakundeek ere nola baloratu duten gaur onartzera goazen dokumentua. Bai, nire botoa aldeko izango da, plan orokor hau Usurbil bizigarriago, iraunkorragoa eta hurrengo belaunaldientzako aukera gehiago izango dituena eraikitzeko aukera bat dela uste dugu, baina azpimarratu nahi dugu ere oso garrantzitsuak iruditzen zaigu erakunden artean akordioak edo adostasunak. Denok badakigu igual apoen proposamen batzuk erabat udalen eskuz ez daude, eta orduan azpimarratu nahi dugu erakundeen artean lana edo akordioak. Dibidez bizitzet. Aipatu duzun hiru aldaketa nagusi horiei beste bat gehituko genioke, eta hain zuzen da Usurbil eremu tentsionatu izendatu izana, eta guk argi esan nahi dugu EAJ PNVk ezin dugu babestu gaur aurkezten den apo hau, ez dagoelako erantzuten gaur Usurbilek daukon erronka nagusiari, dela etxebizitza larrialdea. Harritzen gaitu halaber, PSek aldeko botoa ematia, apo honek PSek bera Jaurlaritzan bultzatzen duen eta defendatzen duenaren kontrakoa egiten duenean, ezin dugu ulertu. Izan ere, prozesu honetan bada garrantzi berezia duen elementu bat. Usurbil eremu tentsionatu izendatu izana.
Eta hori ez da detaile txiki bat. Hori gaurko egoeraren definizio politiko eta sozial nagusia da. Etxebizitza lortzea gero eta zailagoa da, gazteek ezin dute emantzipatu, familia askok ezin dute alokairua ordaindu, etxebiden eskaera gero eta handiagoa da, eta familia unitateak gero eta txikiagoak dira. Eta horren aurrean zer egiten du APO honek? Etxebizitza ahalmena murriztu. Eta hori da gaurko eztabaidaren muina. Dokumentuak berak aitortzen du indarrean dagoen araudiarekin alderatuta etxebizitza eskaintza murrizten dela. Eta hau ez da bakarrik gure pertzepzioa, Agurzane berak gaur aipatu dau. 127 etxebizitza gutxiago aurreikusten dira 1,5%ko murrizketarekin. Eta guk galdera oso simple bat egiten dugu. Nola justifikatzen da 1,5%ko murrizketa bat etxebizitza larrialdi baten egoeran? Benetan ulertzen aldu gobernu honek gaur bizi dugun egoeraren larritasuna. Izan ere, azken urteotan, behin eta berriz entzun dugu EH Bilduren diskursoa, etxebizitza arazo larria dela, gazteak joan egiten direla, alokairuak garestiak direla, usurbil tentsionatua dela, eta ados gaude guzti horrekin, eta guk uste dugu hori horrela dela, baina orduan ondorio logikoa kontrakoa izango zen. Alden etxebizitza gehien planifikatzea. Eta hori ez da egin, kontrako egin da. APO honek lur urbanizagarriaren azaleran 67% murrizten du. 209.380 metro karratutik 69.084 metro karratura pasatzen da. Hau da, ez da bakarrik etxebizitza kopurua murrizten dela, hasteko gaitasuna bere ere murrizten da. Etorkizuneko aukera estrategikoak murrizten direlarik. Eta hori guztia gainera etxebizitza egoera larrialdi batean. Benetan inork uste aldu datozen 10 edo 15 edo 20 urteetan 715 etxebizitzaekin nahikoa izango dela. Benetan uste duzue gaur egun dauen eskariarekin bat egiten duela datozen urteko joerarekin. Guk uste dugu ezetz. Eta hori da gobernu talde honi egiten digun kritika nagusia, anbizio falta izugarria. Ez da ausardia falta teknikoa, ausardia falta politikoa da. PTPak eta gainontzeko tresna supramunicipalek ematen dute aukera guztiak ez dira aprobetxatu behar den bezala. Eta hori erabaki politikoa da. Gobernu taldeak eredu jakin bat lehenetsi duelako. Hazkunde oso mugatua, lur urbanizagarri gutxiago, kontentzio urbanistikoa eta hazkunde ahalmena mugatzea. Eta guk galdetzen dugu, zer mezu bidaltzen die honek gazteei? Zer mezu bidaltzen die etxebizitza baten zain dauden familiei? Zer mezu bidaltzen die etxebiden izena emanda dauden usurbildarrei? Pena handiz diot, usurbilek ez duela, alduen guztia egin etxebizitza gehiago lortzeko. Eta zoritxarrez ez du egingo. Eta gainera bada hemen beste elementu politiko garrantzitsu bat. EH Bilduk eta Ezkerra Abertzaleak 4 hamarkada daramatzate Usurbilgo udalan gobernuan. 4 hamarkada. Beraz, gaur egun dugun egoeraren zati baten erantzukizuna ere zuena da. Ezin da urteetan hazkunde urbanistikoa mugatu, etxebizitza eskaintza mugatu, lur urbanizagarria mugatu, eta gero hona etorri eta esan arazoa besteena dela. Guk ez dugu esaten edozein modutan hasi behar denik. Ez dugu esaten ingurumenaren babesa alde batera utzi behar denik. Ez dugu esaten hiri trinkoaren eredua txarra denik. Baina bai esaten dugu gaurko egoerak beste maila bateko anbizioa eta soluzioak eskatzen dituela. Eta gaur, aurkezten den APOak ez du anbizio hori ez da etxebizitza larrialdiari aurre egiteko soluziorik ere aurkezten. Usurbilek etxebizitza gehiago behar ditu. Gazteek aukerak behar dituzte, familiak etorkizuna behar dute, eta herriak hasteko gaitasuna izan behar du. Bestela arriskua dago, gazteak kanpora joatea, herria zahartzea, eta etorkizunean gaur baino arazo handiagoa izatea. Horregatik guztiagatik, EAJ-PNVek uste du APOak aukera galdu bat duela. Aukera galdu bat etxebizitzaren politikan. Aukera galdu bat etorkizuneko beharrei aurre hartzeko. Eta aukera galdu bat benetan etxebizitza larrialdiari erantzun ausart bat emateko. Guk bestelako eredua defendatzen dugu. Arduratsuagoa, anbizio handiagokoa eta etorkizuneko beharrei benetan erantzuteko prestatu da gagoana. Guzti honegatik, gaur ezezko botoa emango dugu. Eta zuk ere oso ondo dakizun bezala, tentsionatutako eremuaren izendapena plan orokorretik kanpo egiten den zerbait da,
etorri da prozesu honetan, eta beraz aurreko arauetatik 15%an etxebizitza gutxiago eraikitzea balima zuen kontra bozkatzeko arrazoi nagusia iruditzen zaigu dela aitzakia bat behar zenutela berriro ere herri honetarako erabaki garrantzitsuena hartzera goazen honetan, hortik kanpo kokatzeko zuen burua. 127 etxebizitza gutxiago eraikitzeak ez duelako soluzionatuko etxebizitzaren arazoa zuk oso ondo dakizun bezala. Ez dezu nabarmentzen, baina hain justu nabarmentzekoa den datu bada, antolatzen diren etxebizitzen 62% hain justu babestutako etxebizitzak direla. Alde horretan gaur egun antolatuta dauden etxebizitzetatik gerora antolatuko diren etxebizitzen aldean oso portzentaje altua. Eta iritsi balimageak portzentaje hauetara izenda lurjabekin lortutako hirigintza akordioaren ondorioz. Eta hemen egiten diren etxebizitza proposamena gainera ez dira soilik eredu bakarrekoak, eredu bat baino gehiagokoak dira, aukera eman ahal izateko oso kolektibo ezberdinak diren herritarrei etxebizitzarako aukera bat izatea. Beraz, esatea plan honek ez diola etxebizitza larrialdiari erantzuten, hori da gezurra esatea. Aurreko arauetatik ona 15%an jetxi izanak, etxebizitza plangintza batek eta garapen batek erantzun behar diolako usurbilek izango dituen beharrei eta ez inguruko herri edo hiriek dituzten beharrei. Eta beraz gaur egun usurbilek dituen beharrei eta etorkizunean izan ditzazken beharrei erantzuten die hemen planteatzen diren etxebizitzak kopuruak. Baina zuk oso ondo dakizun bezala etxebizitzak kopuru berriak, bai? Eraikitzeaz gainera, ona ekarri genuen ere tentsionatutako eremuaren izendapenarira etxebizitza diagnostiko bat eta ekarri genuen ere etxebizitza plan bat. Hurrengo 4 urterako martxan jartzen ari garen plan bat. Eta plan horretatik eratorrita beste hainbat neurri ere martxan ditugu momentu honetan, esaterako etxebizitza jada eraikita dagoen parkean eragin asmo dituzten neurriak, dena ez delako eraikita dagoen horretan ere esku sartu behar delako. Eta horietan ere esku sartzeko proposamen zehatzak daude eta momentu honetan horretan ari gara. Etxebizitza leno egin dugun aldaketetan, 2 kreditu aldaketa zeuden zer eta etxebizitza politikari lotutakoak. Etxebizitza bulego bat irekitzearena oso importantea delako oraingo testuinguru honetan herritarrei ahalik eta informazio argiena eta aholkularitza bat ematea ikuspegi publiko eta zerbitzu publikotik, eta hori da ere bai martxan jartzera goazena, eta hori bezain importantea da ere bai udal etxebizitzetan bizi diren pertsonen bizi proiektuetan ere laguntza. Ikusten nahi gehalako, etxe bizitza bat izateak ere ez duelako laguntzen persona horren ez integrazioan eta zer nolako arazoak dituzten etxe bizitza horietan bizi, etxe bizitza horie dagozkien alokairuak ordaindu, eta batez ere etxe bizitza horretatik behin atera eta gerora aukera bat izateko. Eta beraz, etxe bizitza politikak ere horri erantzun inberdio. Beraz, dena ez da eraiki. Da, zer eraikitzen den zenbat eta nolakoak, eta zentzu honetan plan honek egiten duen proposamena, eraikiko diren erdiak baino gehiago 60% merkatuz kanpoko etxe bizitzak izango dira, bai? Ustet oso datu importantea dela, zuk diozun bezala larrialdi testuinguru honetan, eta udal honek ere Eusko Jaurlaritzarekin ere harremanak baditu. Eta Eusko Jaurlaritzari ere bai, etxe bizitza sailari ere justu egin dizkiogu ere bai, proposamenak etxe bizitza plana jasotzen duen bezala, 2 eremutan lankidetzan aritzeko, elkarlanean aritzeko, etxe bizitza babestu gehiago eraiki ahal izateko usurbilen. Erantzunaren zain gaude, baina proposamena luzatuta dago. Orduan, nahi iruditzen zait, eta gehiago eraikitzeak eta gehiago lur gehiago okupatzeak, hori behintzat, eta justu azpimarra indet, zenbat erakundetatik
egin duten azpimarra eta nabarmendu duten, gehiago okupatu eta gehiago eraikitzeak, urtetan ikusi dugun bezala, ez dula problema soluzionatzen. Porque eraikitzen ditugun etxe bizitzak, bai, 500.000 euroko etxe bizitzak badia, esango jazu ze problema aigean soluzionatzen. Eta lurzorua egin behar da arautu, lurzoruaren erabilerak egin behar dira arautu. Eta dana ez da garapenaren logikatik arautu behar. Eta gu behintzat gure herri ereduan dana, ez da garapena dana, ez da eraikuntza. Hemen ere bizi dugun larrialdi klimatiko honetan, oraintxe bertan bizi dugun larrialdi klimatiko honetan, ikusten ari gare ere zer nolako garrantzia duten ere ingunure naturalak babestea, ez artifizializatzea, eremu klimatikoak sortzea, eta gerora, gaur, egun hauetan bizitzen ari garena badelako, bai, egoera baten ondorio, eta gauza hauei ere aurre egiten zaie zure herri ereduaren eta herri antolamenduaren arabera. Eta nik nire aldetik bi gauza esan nahi ditut. Eskertzen dut PSren aldeko botoa, konfidantzagatik eta bat egiteagatik proiektu honetan, sinestuta nagolako Usurbilek izan dezakeen apo onena onartzera gatozelako lehen esandako irizpideetan oinarrituta, eta amaitzeko batez ere balorean jarri nahi dut, hirigintza sailak eta batez ere Nora Erdozia arkitektak egin duen lana. Orain dela gutxi entzuten nuen Zarauzko udalak, Zarauzko adibide bat, horrelako plan orokorrak egiten dira lizitatu. 150.000 eurotako lizitazio bat egin behar izan dute plan orokor bat erredaktatzen hasteko. Guk plan orokor hau gure baliabide propioekin egin dugu. Plan orokor honen kudeaketa eta kontrola hemen egonda. Ez da egon kanpoko arkitekto eta ingeniero talde eta enpresetan, plan orokor askotan gertatzen den bezala. Eta zentzu horretan, nik esatea bide hau Norarekin batera egin izan dela ikasbide bat niretzako, asko ikasi detela, eta benetan zorionak ere eman nahi dizkiot modu publiko batean egin duen lan guztiarengatik lan ona eta askoz ere kontutan hartuta ze preziotan dauden plan orokorren redakzioak, begira nola egin egun eta nolako kalidadearekin. Yo muy corto, antes de venir al pleno, pues he leído las actas de las comisiones anteriores y tal, y en su día yo ya dije que había cosas cosas de este APO con las que no compartíamos, no estábamos de acuerdo, pero creo que independientemente de eso, por el bien general, luego se puede trasladar un voto u otro. Y paralelamente a eso, también se puede pedir, como he dicho en mi anterior intervención, que nos parece fundamental el trabajo entre instituciones, precisamente porque hay apartados o propuestas en las que, de una manera o de otra, o sea, eso tiene que ser, porque si no, pues no se puede dar salida a cosas tan importantes como las que se han dicho aquí, que es la vivienda. Y pues yo tampoco entiendo por qué no entiende el PNV lo que estamos haciendo nosotros aquí hoy en Usurbil, porque yo también podría decir que tampoco entiendo por qué en otros municipios, con la necesidad tan grande de vivienda que hay propuestas de vivienda que están paradas desde hace mucho tiempo y no se sacan adelante. Gauza da, 15% gutxiago eraikitzea, eta beste gauza da, guk eskatutakoa eta udal honen esku dauen guztia, udal honen esku dauen guztia egitea zaratago askoz gutxiago eraikitzea. Udal honek gaitasuna dauka askoz gehiago eraikitzeko nahi baldin badau, nahi ez duzuen nahi. Eta ez da 15% jaitsiera aurreko arau subsidiarioetatik bakarrik. Da, ez duzuela nahi gehiago eraikitzea, ze gehiago egin zitekeen. Oso ezberdina, bi gauzak oso ezberdina dira. Eta lurzoruak arautzea udalaren eskumena da. Begizue? Hortan egia. Begizue, zuen eskumena da. Eta ero, aipatu duzue, 715 etxe bizitza. Eta fokua jarri duzu 162 tasatuak eta babestuak diela. 715 162 dira 453. Eta etxe biden, izena manda dukien 461.
Beraz, gaur egun ja, plana onartu urretik, ja, gaitasunetik, daude. Horietatik zenba dira usurbildarrak. Etxebiden izena emanda dauden erdiak baino gehiago ez dira usurbildarrak. Dira, bueno, baina hori ere datu bada, datuak ematearren datu guztiak jarri nahi ditut mahai gainean. Etxebiden izena emanda... Berreunda piku die usurbildarrak, ixe Hoi ba, hori esan dizut. Osea, etxebiden izena emanda dauden herritarren erdiak dira usurbile hartu dutenak nahiko luketenak bizitoki. Hor daude usurbildarrak eta usurbildartikan kanpo daudenak. Beraz, hortikan erdiak 200 eta piko dira usurbildarrak. Beraz, planteatzen ari gea 715 etxe bizitzetatik 172 babestuak. Eta etxebiden izena emanda daudenen usurbildarren gehiengoak gainera nahi dute alokairuan etxe bizitza bat eskuratu. Usurbildikan kanpoko herritarrak ez direnen autua batez ere danean erosketa. Osea, datu horiek oraintxe bertan oso presente izan ditugu justu etxe bizitza diagnostikoan eta justu honek honi erantzuten dio. Zuzendu nahi nizun datua barkatu. Moztu daizut. Bai. Osea, 471 eskaera daz, nahiz eta 200 piku usurbildarrak izan, gainontzekoak ez dauki eskubiderik zuen ustez etxe bizitza izateko? Zuen ustez ez? Ez, nik ez dut horrelakorik esan. Nik esan dizut hoietatik zenba diren usurbildarrak. Ez dizut esan usurbilgo kanpoak, bai, baina esan diazunez, ez esan dudala eskubide horren aurren, ez zuzendu nahi dizut, nik ez detelako esan, ez dutenik eskubiderik usurbilen bizitzeko. Esan, ez jarri nire hitzetan, nik esan ez dudan ezer hori argitu nahi dut. Vale, argitzea oso ondo iruditzen jat, baina ja bigarren aldiz moztia nire interbentzioa, ja errespetu falta iruditzen jat, eta ez da lehenengo aldiaz, bigarrena, ez 10garrena, pleno honetan. Beraz, eskatu honotzun, ni bukatu arte mesedez, errespetatzea. Orduan, 471 eskaera horretatik, daz 200 piku usurbildarra dienak. Gainontzekoak ez di usurbildarrak. Eta 154ak nahi dugu etxe bizitza erosi. Gainontzekoak nahi dugu etxe bizitza alokairuan euki. 154ak nahi dugu etxe bizitza erosi. Eta kanpoko jendia naizta erroldatuta ez egon daiteke jendea hemen bizitzen da bilena, eta ni gure ustez behintzat, eskubide guztia dukia usurbilen etxe bat erosteko. Gure ustez, etxe bizitza larrialdi honetan, EH Bildu gobernatutako udalerri batean, ez baldin bada alden guztia egiten, orden ez da etxe bizitza politika dan zuek defendatzen dozuena. Gero, diferentzia nabarmena dau, Otxandean horrekin batera, lau eta zabaltzen duzuen itxurasko etxe bizitza politika eredua, eta gero ondoren errealitatean egiten duzuen ereduarekin. Eta gauza da, zer esaten duzuen, eta beste bat oso ezberdina da, zer egiten duzuen. Nik eta lehen esandakoa egin dizut zuzendu, nik ez detelako esan, eta beraz nire ahotan ez jarri nik esan ez dudan ezer, usurbildikan kanpoko herritarrek ez dutenik eskubiderik usurbilen bizitzeko. Nik esan detena da, usurbilen garapena izan berdula ordenatua, eta izan berdu orekatua. Eta garapen horrek erantzun berdiela nagusiki usurbildarren beharri. Hori esan dut. Horrekin ez, eta beraz, ezin dugu 4 urtetan 600 etxe bizitza eraiki kolpetik, horrek ekartzen dulako hazkunde desorekatu bat horrek ekartzen duen guztiarekin. Etxe bizitzekin batera daudelako zerbitzuak, urbanizazioak, eta bar. Eta beraz, gure ustez, herri baten hazkuntza egin behar da modu ordenatu batean. Eta egin behar da zure herriaren lehentasunei eta beharrei erantzunez. Guk hori ez bagatoz bat, ez gatoz guk printzipio hori oso garbi dakau herri batek ezin duelako nolanahi hasi. 2, udal honek azken urteetan ere eraiki du. Momentu honetan daude garapen batzuk martxan. Dago Ugartekoa, dago Agerrazpikoa, dago Ugartondokoa duela gutxi aimatutakoa, eta udal honek eraiki ditu 16 etxe bizitza
Txirikordakoak, bideratu ditu larrialdietarako beste bi etxebizitza, oso kolektibo zaurgarrienentzako beste bi etxebizitza, eta bizi osorako etxebizitzak ahalbidetzen dituzten beste 4 etxebizitza. Beraz, udal hau ez da geldirik egon. Udal honetan azkenengo 4 urteetan etxebizitzaren alorrean egin dira gainera, proiektu berritzaile eta eraldatzaileak etxebizitzaren beharrari beste ikuspegi batetik ere erantzuna emateko. Beraz, ez eraikitzeak ez du esan nahi bestelako modurik ez dagoenik etxebizitzaren beharrari erantzuteko. Eta hemendik pasa genituen oso ondo dakizuen bezala Matiarekin daukagun hitzarmena. Beraz, momentu honetan 6.500 biztanleko herri bat izateko udal honek daukan etxebizitza parkea, udal etxebizitzak dira 19, bai? Udal etxebizitzak, 3 etxebizitza larrialdietarako egoeretarako, porque horiek ere eduki egin behar dira. Larrialdi egoerak ugaritzen ari direlako, etxebizitza merkatu honetatik kanporatuak izaten ari direlako herritar asko eta asko, baina horietaz ez dugu inon hitz egiten, herritar guzti horiek ez daude debate honetan, eta hori badakigu oso ondo udala gestionatzen ari geanak zer nolako arazoak dituzten kolektibo oso zaurgarriek etxebizitza bat eskuratzeko. Beraz, 3 etxebizitza larrialditarako, Txirikordan beste 16 etxebizitza, Euskal Herrin eta Espainia guztin interesa eta jakimina piztutzen duen proiektu bat, eta orain beste hitzarmen bat Matiarekin beste 4 etxebizitza alokairuan ateatzeko bizi osorako etxebizitzetan. Beraz, aleginik ez dula egin udal honek etxebizitzaren alorrean esatea, gauza zer dan debatea, nun gauden debatean, baino mesedez egiari eta aitortu behar diren gauzak aitortu. Eta hori esan da, etxebizitza planean esan dizut, etxebizitza bulegoa. Oso importantea denak, ere, bizike hoietaz ez gehalako, hoiek ez daudelako debatean, zer nolako etxebizitza politikak egiten ditugun eskuartze sozialekin batera. Porque pertsona horiek ere, 5 urtera ateratzen direnean, ea nola lantzen dugun, ze bide egiten dugun pertsona horiekin, pertsona horiek kale gorrian geratu ez daitezen etxe bizitza aukerarik ez dutelako. Porque merkatuko prezioetan askorentzako ezinezkoa delako. Udal honetatik diru laguntzak ematitugu. Esan dizuten bezala, momentu honetan gaude etxe bizitza hutsa duten denei deiak egiten. Eta harrera oso onakin gainera. Oso harrera honekin, beraz, hor ere eraikita dagoen merkatuan ere eragiten ari gea. Beraz, ez ezan udal hau geldiri dagoenikan etxebizitzaren alorrean, udal batek dituen baliabideak etxebizitzaren alorrean ez direlako asko, eta lehen esan dizudan bezala Eusko Jaurlaritzari ere, Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailari ere, proposamen zehatza luzatuta. Eta hortaz aparte, bestelako erabilera batzuk arautzen pisu turistikoen erabilera izan daitekeenez, eta espekulazioari ere ateak ixteko, etxe bizitzei prezio tasatuak ezartzen, eta bar, eta bar. Porque etxe bizitza politikak ez da neurri bat, ez da soilik eraiki. Etxe bizitza politikak barne bildu behar ditu neurri asko, elkarren osagarri direlako, ez da neurri bat. Beraz, egin behar duguna da begirada zabaldu eta etxe bizitza politikaren barruan, neurri guzti horiek aintzat hartuz. Eta udal honek daukan etxebizitza planean, Xabier, hori jasota daude. Neurri guzti horiek daude jasota. Bi aipamen txiki, apua da 15-20 urterako, ez 4 urterako. Zion etxebizitza ez dira 4 urtetan, dira 15 edo 20 urtetan. Duen, ez esageratu gauza bat ez dana. Eta zuk esan duzu, ez jartzeko zure agotan, esan ez dozu nitzik. Zuek bez jarri gure agotan, esan ez dugu nitzik. Guk ez dugu esan udala geldi dagoenik edo ezer egin ez dagoenik. Esan duguna udalak ez dauela egin ahal dagoen guztia. Oso ezberdina ala. Zuek interpretatzen mozu ez duzuela ezer egin, ez dakit, zehosagatik izango, baina ni behintzat ez dut hori esan. Bueno, nik amaitzeko, 4 urtekoa esan dut, tentsionatutako eremuen tensionatuak eskatzen zuen 4 urterako etxe bizitza plana.
Beraz, bereiztu behar da zer dan plan orokorra, zuk oso ondo dakizun bezala, egiten ditu antolatu eta etxebizitza plana beste zerbait da. Orduan, plan orokorrak egiten duena da, hurrengo 15-20 urteetan, bai? Zenbat etxe eraikiko diren eta nolako etxeak, eta gainera plan honek esaten duena da bere jarduketa programaren bidez, lehen 4 urtekoan nun eta zenbat etxe eraikiko diren, bigarren 4 urtekoan nun eta zenbat etxe eraikiko diren, eta esan detena da, etxe bizitza plan honek bat egiten duela apoaren lehen 4 urtekoarekin. Beraz, noski dakitela zer dan plan bat eta zer dan plan orokor bat. Eta etxe bizitza plana balimada 3-4 urtekoa da, legez horrela behartze gaituztelako udalei, plan bat onartzera, tentsioa eragin duten arrazoi hoien neurri zuzentzailea jasoko dituen plan bat. Eta horregatik noski da, plan bat iraupen horrekoa legeak horrela markatzen duelako. Eta justu kointziditzen du apoa indarrean sartu eta plana indarrean sartuko da lehen 4 urteak. Eta beraz, aintzat hartzen dana da, plan orokor honek lehen 4 urterako egiten dituen proposamenak. Ez badago besteik, ez dakit norbait beste zerbait gehiago esan nahi duen, bozketara pasako gea. Bueno, hor diktamenean ikusi dezuen bezala, 3 puntu daude. Eta, bueno, zuzenean ez naiz hasiko diktamena irakurtzen, plan orokorraren dokumentu honen alde. 10 boto aldeko, Kontra. 3 Eta boto abstentzio. kontrako. Ondorioz, hiri antolamenduko plan orokorra behin betiko onartzen da eta foru aldundira bidaliko da behin betiko onar dezan. 6. puntuan, Artzabal taberna jatetxeak kudeatu eta ustiatzeko zerbitzu emakidaren kontratazioari hasiera ematea. Bueno, gai hau batzordean zabala azalduta dator, baina daukan dimentsioangatik azalpen batzuk eman nahiko nituzke. Ondo esan duen bezala Gurtzanek Artzabal taberna jatetxearen ustiapen da zerbitzu emakida da, gardakarkigun honean. Azken hilabete luzeetan sail ezberdinetako udal teknikari osutatako lantaldea plegu administratiboak eta teknikoak gehi txostenak berriak lantzen aritu da. Batez ere helburua udalak dituen irizpideetara egokitzea izan da, eta Gurtzanek bere azalpenan amaieran esan duenez, baina nik lehenengoan esan nahiko nuke, aprobetxatu nahiko nukela lantaldeko kideek egin duten lana azpimarratzeko. Askotan hitz egiten dalako zehar lerrotasunaz, askotan hitz egiten dalako sailen arteko lanaz, eta hau bai izan dela horren adibide. Bueno, osoko bilkurara dakarkigu kontratazio publikoaren 2. xedapen gehigarren arabera kontratatzeko organo eskuduna gu garelako. Bestaldetik esan berdeu, ia 8 milioiko balio zenbat etxe duen kontratu bateta zaigeala, eta horrek erregulazio harmonizatuko kontratu baten aurrean gaudela, kontratazio publikoak arautzen dituen legearen 20. artikuluan kopuru batzuk 5 milioi gurukoa jartzen ditulako, eta horiek gainditzen dituelako. Beraz, honek Europa mailako publikazioa eta esleipen eremua irekitzen du. Emakida gauzatzeko erabiliko den prozedura ireki izango da, hori ere kontratazio publikaren 121. artikuluaren baita. Esan, dokumentazioan, txosten juridikoa, bideragarritasunari buruzko txosten ekonomikoa, plegu teknikoak, administratiboak eta 11 eraskin daudela, egindan lan guztiaren adierazle. Eta, bueno, aipatu nahiko nuke aurreko lizitazioetatik honea 10 urte igaro direla, Usurbilek 10 urte hauetan bilakaera garrantzitsu bat izan dudula, eta hori isladatuta gelditzen dela plegu hauetan. Gogoratu nahi ditut 4 erronka ditugula eskuartean, 650 Usurbil bizi, udala gertu, trantsizio ekosoziala eta zaintza. Eta azkenetik abiatuta, behin da berriro esaten nahi geha Usurbil herri zaintzailea izaten nahi dugula. Eta hori ez da hitz batzuk esatea bakarrik, administrazio publikoak eskaintzen dituen zerbitzu eta baliabidetaz haratago joan behar duen filosofia eta lan egiteko modua da.
Udalak dituen kontratu guztiak ekosistemaren edukietara eta lan egiteko moduetara egokitzen ari gara, eta hau ere bai. Hori da gure nahia. Artzabalgo topagunearen tabernaren kasuan, herriko adinekoei nagusiki zuzendutako baliabide izanik, bertatik eragiteko moduak ezinbestean uste dugulako lerrokatuak egon behar duela misio horrekiko. Artzabalgo topagunean, beheko solairuan kokatzen da taberna jatetxea, adinekoentzako erreferentzezko topagune da, sozializatzeko gune, isolamendua saiesteko baliabide eta herritarren adinekoen integrazio komunitariako bitarteko. Baina ez soilik adinekoentzako. Gune bada txirikorda bezala adin ezberdineko jendeen artean harremantzeko. Eta hori balorean jartzen dugu. Guztioi jasota gelditu da pleguetan, eta horrez gain baita de printzipio batzuk, ingurumena eta osasunarena, jasangarritasun energetikoarena, hurbileko eta sasoiko elikadurarena, jasangarritasunarena, unibertsaltasunarena, eta hainbatetan. Aurreko lizitazioari dagokionen alderaketa batzuk edo azpimarratu nahiko nituzke. Ordutegiari dagokionean goizez ordubete lehenago irekitzea jaso da, jubilatu elkartearen eskaerari bide emanez. Aipagarria da baita ere, lehen aipatu ditugun zaintzaren ikuspegitik, oporrak egiteko daukan eskumenaz, aparte, bai proposatzen degula, Gabonetan, herriko jaietan, abuztuan eta udaberriko oporretan ezingo dala itxi, izan ere, adineko pertsonak behar gehien duten sasoi edo egunak izaten dielako eta horrelako azpiegitura bat edukitzeak laguntza handia delako. Biltegi txiki bat ere atxiki zaio, Punta Paxamarreko udal lokala, biltegi funtzioa bete dezan, kontsumo gastuak ere kudeatzailean ardurapean izango dira, eta lehen bezala orain ere jubilatuei prezio bereziak ordainaraziko zaizkie orokorrekiko deskontutxo bat aplikatuz. Iraupena, usten dugu horrelako proiektu batek, iraupena 5 urtekoa gutxienez behar dula, eta beste 5 urte urtero luzagarria bi aldeen adostasunarekin izango lukeela, eta hori da motzean gaur dakarkiguna osoko bilkurara. Ez dakit norbait zerbait esateko daukan edo. Gu gai honetan absteniru ingoare, batzordean absteniru ginen, ze ekarri ziren plieguak, ez ziren pliego osuak, ziren pliegoan zati batzu bakarrik, eta gaur ekartzen dana plenora zuzenean da pliegoa amaituta, baina batzordean pliego hauek ez zen. Osea, lehenengoko aldiz pliego hauek da zenak, dira oin plenorako deialdean. Bai, lehen konprobatu dut. Eta aurrekoan, batzordean ikusi nagoenean zeintzu ziren pliego administratiboak, desiente harritu zuztan formatua. Eta hemen informazioa faltaba. Eta horregatik, prozedura kontuak ikusita, abstenitu egongo gara. Uste prozedura akatseik ez dela ni dakidalaik ez, batzordean zeon dokumentazioa daola plenokan ere, ala balima da, jakinarazi dazu gero, zein dian da zein ez dian. Dena den, garbi esate dizut, ez zetela iruditzen, abstenitzeko moduko gai bat izan daitekenik dokumentazioaren inguruko desadostasunen bat. Pleno hau egin aurretik ere, eskatu zenitun, zerbait ikusi balima zenuten, falta zala. Ez dakit, zertaiz eizeaten. 11 eraskin ditu, eta, esatizut, hala ere, ez zitela iruditzen, abstentzio bat justifikatzeko. Horrelako proiektu baten aurrean, usuriko EAJak abstentziora jotzen balima horregatikan, usten dut, taberna horren erabiltzaileei, adineko pertsonei bereziki, eta herriari mezu oso desegokia ematen diola. Fijatzen bazarete, plenora bialdu dien plieguak da sinatuta batzorde ondoren da sinatuta. Maiatzak 20, maiatzak 21 edo 22, da sinatuta ondoren. Joder, ni ez nahi lezarra asmatzen. Baina plegoa berdina dek. Ez, plegoa etzan jun. Pliego administratiboaren dokumentua. Bai.
Etzan berdina. Plegu administratiboaren dokumentua bidaliz. Ziur. Erreinoa. Intraneten Intranetetik deskargatu nauen, deialdia egiteko hogeia, izan, bai, deskargatu nauen, bueno, zu deskargatu intranetetik, zenun, deialdia egin, eta egun berean deskargatuko zenun, baino, greba eguna zeukaten langileek, eta pleguak urrengo gunean, deialdia egin berdaneko epeetan, dokumentazio guztia, intraneten zeon. Bai, baino, ez dakit. Baina plegu batzun sinaduran gatikan abstenitu egingo zatela esan nahi diazu 8 milioiko lizitazio batean 10 urtetarako? Ba, noski horregatik ez dugulako eduki denbora plegu horreik ondo aztertzeko, horregatik abstenitu egingo gara. Eta, ez dakit, zuen erabakia eta zuen posizio politikoa errespetagarrian bezala, guria be bai. Eta gure ustez arduraz jokatzea da, ba, gauza baten ez duguna ondo aztertu, abstentzioa ematea, eta ez itxu-itxuan onarpen ematea. Baina nire galdera da, alde bozkatu nahi zenuten, edo ez, bozkatu nahi bazenun, agian lehenago torko zinalako gure bulegotara, edo gure gakin harremanetan jarriko zinalako esateko, bira, hau gertatza, azalpenik eman diezaдаkezue, edo abstenitu nahi zenuten. Eske hori da, herri honek, udal gobernu honek, herriareko aurkezten ditun proiektu potoloenetan, aurka bozkatzen zute edo abstenitu dezate. Eta bilatzen dituzue trikimailu horrelakoak. Baina benetan, horregatik iruditzen zaizu horrelako lizitazio batean abstenitu daitekela? Apuntea egitea ondo irudituko litzaidake. Esatea, bira, ba hau eta hau, baina horrek bere horretan hartzen bali mazu hemen aipatu ditugun datu guztien abstenitu ingo zate horregatik? Ba, nire ustez. Abstenituko are, ze ikusten gabiltzenan arabera dagoiko jarduera bat. Eta ja, behin eta berriz errepikatzen da jarduera batekin ez gatoz bat. Eta jarduera hori, gauzatzeko modu traketx hori mantentzen baduzue, noski abstenituko dela eta kontra bozkatuko dugula. Baina horrela jarraitzen duzuen bitartean, guk kontra bozkatuko dugu. Yo, por decir, no voy a entrar en mayor debate, no voy a entrar en el tema del voto. Egia da, batzordeko dokumentazioa, yo también cuando vi sí que me pareció raro, o sea, veía raro el documento de la batzorde, pero igual también nosotros como oposición, igual teníamos que haber dicho en la comisión que nos parecía raro, porque es verdad que no estaba como unos pliegos en sí, los que estamos acostumbrados a ver pliegos. Luego ya no voy a entrar en que a cada uno le parezca suficiente o no para la decisión del voto, pero sí que respecto a lo que ha dicho en este caso Xavi, la documentación de la batzorde no estaba, vamos a decir, completa. No, sí, yo estoy diciendo ahora por mi lado que igual sí que teníamos que haber dicho algo en la comisión. Esaten nahi naizena da, hori horrela izan bazan, zergaitik etzen batzordean esan, porque Ainhoak batzordean plegu guztiak aurkeztu zitulako, eta inork etzun ezer esan, inork etzuen galderarik egin pleguen inguruan, pleguen norabideen inguruan, eta batzordetik plenora bitarte 10-12 egun pasada dira, eta ustet ere nahiko denbora ere, benetan, bueno, ez dakit, hor, hala izan bada edo zer gertatu dan, argituko dugu dudik gabe, baino edo nola ere, bueno, ez bada eman dokumentazioan, ez dago hor inolako arrazoiri, gehiago harritzen hauena da, zuen aldetikan falta hori bazegoen eta sumatu bazenuten nolatan etzen ezer esan, are Ainhoak egin zuenean pleguen inguruko azterketa eta aurkezpen detailatu bat egin zenean. Horregatik pixkatari naiz harrituta gehatzen gai honekin, eta esandakoa batzordetik ona ere 12 egun pasatu dira, eta dokumentazioan badago.
Baina, bueno, ez dakit norbaitek bestelako zerbait aipatu nahi duen puntu honetan. Ez, zuzenean, bozketara pasako gea, Hartzabal taberna jatetxeak kudeatu eta ustiatzeko zerbitzu emakidaren kontratazioari hasierako onarpena ematearen alde, 10 boto aldeko, kontra eta abstentzioa. 3 abstentzio. Beraz, Hartzabal taberna jatetxeak kudeatu eta ustiatzeko zerbitzu emakida onartzen da. 7. puntuan Usurbilgo herribideen inventarioa eguneratzea, Ainhoa. Bai, bueno, hau ere batzordean aurkeztuta dator, bertan azalpenak eman zion, baina, bueno, aipamen batzuk egingo ditut. Usurbilgo udalak herribideen inventario bat badu, 2024ko urriaren 28an onartua azkenekoz, eta ordu ezkeroztik aurre arte aldaketa batzuk egon dira, tarteko desjabetzak, sententziak eta horrelakoak, eta inventario hori eguneratzea da gaur dakarkiguna. 9 dira, azterketan txostenetan daude zein dian, ez naiz luzatuko, ez ditut banan aipatuko, batzordean azaldu genituen. Herriko hainbat lekutan daudenak, lehengo egoera eta orain nola gelditzen dian, argi azaltzen dian 9 puntu dira, eta proposamena da aipatu aldaketak aintzat hartzia eta Usurbilgo herribideen inventarioa eguneratzea. Txostenari atxikitzen zaizkion, memoria, fitxa tekniko eta plano orokor eguneratuak daudelarikan. Orduan, ez dakit, gaiaren inguruan zerbait daukazuten edo galdetzeko. Irizpenak 4 puntu ditu eta hoxe da, inventarioa eguneratzea. Onartzea, 9 aldaketa hauek jasoaz. Ez badago galderarik, bozketara pasako gea, inventarioa eguneratzearen alde. Eta 8. puntuan galdera eskaerak. Bada zerbait? Orduan hementxe utziko dugu gaurko plenoan.